Arratsaldeon kirolzale Legutiotik Euskadiko batel txapelketakien gatozkizue, urrunako urtegian aspaldian ez da lehiaketarik izan, zebra muskuluaren ondorioz nabigaziorako debekatuta egon delako, baina urte batzuk pasa dira, Euskadiko Federazioak ere lan egindu azken hilabete hauetan, eta berriz ere batela alde batetik, aulki mugikorra bestetik, mugitzen hasia da urrunako edo Legutioko urtegia, eta dagoeneko prest dira gaurko lehenengo finalean parte hartuko duten lau ontziak. Infantil kadete emakumezkoak dira, lehenengo kaletik Ibaika, bigarrenetik Tolosaldea, hirugarren kaletik San Pedro, laugarren kaletik Orio. Hauen aurretik federazio sariak izan dira, eta behin horiek amaituta 7 final denera emakumezkoetan, 3 izango dira gizonezkoetan, lau final. Jose Luis Erkizia Baserri, arratsaldeon. Baita zure, Jonan. Hasi dela berriz ere arraun demoraldia, beraientzat aspaldi hasi zen, urri aldera, zaro aldera entrenatzen hasi, eta lehenik batetik aulki mugikorra eta bestetik ontzirik txikiena, batelak. Bai, entrenamentuak aspaldi eta batel liga ere bai, ez? 12 estropada ziren aurtengo ligan, 11 egin dituzte Motrikokoa bertan bera geratu zelakoz, eta ja txapelketak, ez? Gipuzkoako txapelketa jokatu da, eta horren ondorioz, Gipuzkoako eta Bizkaikoa, eta ondorioz, gaur ikusten ari geran hauek, ja Euskadiko txapelketarako, ez? Eta deigarria lehenengo final honetan, lau ontziak Gipuzkoakoak direla. Ibaika, Tolosaldea, San Pedro eta Orio. Gipuzkoako txapelketan joan zen astean, Pasaian izan zen, Ibaikak egin zuen denborarik onena, segundo eta erdi pasatxora Tolosaldea bigarren, San Pedro hirugarren, eta Getaria laugarren geratu bazen ere, atzo Oriok eskuratu zuen finalean egoteko txartela. Lehorreko epaileak prest, eta hasi da. Hasi da lehenengo estropada laburra da, 1000 metro baino ez baitituzte, alegia, biluze, ziaboga, bakarrarekin, txampa bizi-bizian, eta itxuraz joera bentsat Ibaikaren aldekoa du lehenengo final honek. Bai, ikusirik ligan zehar Ibaikako neskak oso txukun ibili direla, eta orain arte egindako lana ikusirik, eso posatzen dugu, beste hiruak areriok izango die, baino Ibaika zertxo bat hobeto ibilikote denez. Izan hemen 5 metrokoa direla luze bakotxa, ez? Iaz, emakumezkoetan maila bakarra izan zen, emakumeak ere apurkari dira, tostako arraunketan indarra hartzen, traineruetan badakizue, dagoeneko Euskotren ligan ere ari direla, txapelketak ere badituzte, behar bada ez pulamento askokuak, Espainiako txapelketa esate baterako, baina ontzi txikiagotan, iaz juvenil eta senior mailakoak batera aritu baziren, aurten 3 mailatan ditugu. Lehenik ikusten ari garen estropada hause, infantil kadete emakumezkoak, gero juvenil mailako emakumeak izango ditugu, eta emakumeekin amaitzeko senior mailakoak. Bai, maila txikilloetan jendea hurbildu egiten da, ez? Bate esan behar da, ontzia osatzeko ere jende gutxi nahiko dela, ez? Lau lagun eta lemazainekin, ontzia osatzen da eta xamurrago da. Gero, urte garai honetan ere, entrenatzerako eta lehiarako, libre hasiago egoten da jendea, ez? Udarari begiraia, beste lan batzuk hartzen ditu jendea, eta ordurako hauek amaitu eta libre geratzen dira, aprobetxatu alizateko udara, ez? Eta aurre hartuta lehenengo luzerdia osatzen ari diren gunean Tolosaldekoak, esan dugu, Ibaikaren aldeko joera izango zuela, hor ontzi berdearekin lehenengo kaletik Ibaikako neska ditugu, baina aurre hartuta esan bezala Tolosaldekoak, Gipuzkoako txapelketan ziabogan pare-parean izan ziren, ez Ibaika eta Tolosaldea bakarrik, San Pedro bera ere bai, baina bigarren luzean utzi zituen beste biak atzean Ibaikak errenteriako traineruak. Traineruak ez batelak, Ibaika traineruetan badabil, baina KL ligan bigarren mailan, emakumezkoetan eta maila txikietan, aztegian alegia lan ona ari dira egiten errenteriarrak, eta aurtengo ligan oso maila ona eman dute. Ziabogan hortxe dira, lehenengo tokian, esan bezala Tolosarrak 2 minutu eta 32 segundo haizeak kontra dutela, Ibaika 3 segundo eta erdira, San Pedro ia postera, eta laugarren tokian Orio 7 segundora. Aldeak txikiak izaten dira normalean bateletan, aurretik federazio estropadetan ere horixe gertatu da, baina lehenengo luzean alde nabarmen xamarra lortu du Tolosak
beste batez ere bi ontziekiko. Bai, ikusi da horre Tolosaldea bigarren kale horretatik 5 metro horiek oso txukun egin ditula, orain esan behar da bigarren luze honetan baize alde daukatela, eta horre Ziabogan Ibaikarekiko lortu duen 3 segundo horiek, horre euste izango alegina eta dudarik besteak hori harrapatzea, diferentzi hori mosteko asmoan, bukaera polita ikusiko dugu. Tolosaldea, nabarmen xamar lehenengo tokian, Lehia bigarren tokirako dugu, Ibaika eta San Pedroren artean. Ziabogako denbora gortxe dituzue. Haizea kontra izan dutela eta gaur 2 minutu eta 32 segundo. Esan dizugu, lehengo astean 2 eta 20 egin zutela alde handia beraz, orain barrura denbora hobea egingo dute ezpairi gabe. Haizea lagun dutela. Euskadiko txapelketa irabazi nahi du lehenengoz maila honetan Tolosaldeak. Baina San Pedro ere gogor dator, 3. kaletik atzerago geratu da Orio. Ibaika ez da irudian ageri, baina ez da urruti izango Errenteriako ontzia. Aginduak ematen eskatzen ari zaie Nerea Perez, Tolosaldeako patroia, taldekidei. Hor Tolosaldeakoak urdinez. Ibaikakoen patroia Amaia Etxabeguren da, San Pedrokoena Lide Gil eta Oriokoena Jera Arruti. Lehenengo tokian Tolosaldea, zaleen oiuak ere bai, helmugara gerturatzen ari dira, azken txampan sartuta Tolosaldea, Ibaikak hemen behar du, ean onden Ibaika bigarren tokirako lehia estu izango dute San Pedrok eta Ibaikak, atzean geratu da Orio, azken palada ditu Tolosaldeak, Euskadiko txapeldun izango da, Ibaika bigarren itxuraz, San Pedro 3. Gipuzkoako txapelketako sailkapena. 41 paladan sartzen nahi dira, ez? Tolosaldea txapeldun bai. Bigarren Ibaika. Ibaika bigarren, San Pedro 3. Eta 4. tokian Orio atzerago. Ziabogan izan diren alde berak, Tolosaldeak 4:54 egin du, Ibaika 3 segundo eta erdira zen kanpoan, 3 segundo eta erdi helmugan. Lehenengo luze bikaina egin dute Tolosaldeakoek eta hortxe erabaki dute estropada. Bai, estropada horri irabazi dute, ez, haizean aurka, ikusi, esan dugu, Ibaika zirela, Ibaikako neskak favoritoenak, orain arte egindako lana ikusita, baino hemen ezin da lo hartu, ez, denak irabazte ateratzen dira, eta ikusi da Tolosaldea bigarren kale horretatik, lehenengo luze oso polite egin dutela haizean aurka, eta abantaila hori babesten jakin izan dutela maiera arte. Azken txampa errepika dut ikusi duzu eta berehala izango dugu. Sailkapena lehenengo txapelak erabakita geratu dira. Lehenengo bandera Euskadiko txapeldun beraz Tolosaldea 4 minutu eta 54 segundo. Ibaika bigarren zilarrezko domina 3 segundo eta erdira. Brontzezko domina San Pedrotarrak 6 segundora. Orio 4. 17 segundora. Bigarren finala jokatuko duten 4 ontziak prest dira. Lehenengo kaletik San Pedrotarra, bigarren kaletik Getaria, 3. kaletik Trintxerpeko Ilunbe, 4. kaletik Orio, juvenil emakumezkoak. Lehenengo finala Tolosaldeak irabazi du, esan dizu han 4 ontzi zirela eta 4 gipuzkoarrak, jakina final guztietan 4 ontzi ditugu eta hemen ere 4 gipuzkoarrak. Honek zera adierazten du emakumezkoetan Gipuzkoan lan handiari direla egiten, Bizkaian ere saiatzen ari dira ezpairi gabe, baina une honetan seniorretan ere hala ari da gertatzen. Traineruak ateratzerakoan ere arazo gutxiago dute, badira horre 3 traineru ateratzeko moduko klubak Gipuzkoan, Bizkaian gertatzen ez dena. Bai, emakumezkoak ikusten da Gipuzko aldean gehiago implikatzen nahi direla edo afizio gehiago dagoela eta emaitzak hor daude, ez? Txapelketetan eta ontzi asko dagoela eta zuk esan bezala traineruari begira ere bai, ez? Ontzi asko daude eta arazoak hori selezio egiteko garaian hemen, ez? Talde asko direlako. Eta ontzi txikillo hauetan eta oraindik eta xamurrago, ez? Pentsatu betik datorren jendea dela, gero handia osatuko dutenak eta lehen esan dugun bezala, ez? Ontzi hauek jende gutxi nola neiko dien osatzeko, ontzi asko osatzeko modua dago, ez? Arazoak izan ditu 3. kaletik Ilunbek, orain Orio ere mugitu eginda, epaileak zain daude, haizea dabil. San Pedroko patroia aizpea Adrian da, estatxari
helduta dago, baita Leire Lestaio Getariakoen patroia ere, oraintxe hartu du estetxa Aitziber Alfonso Ilunbekoen patroiak, eta Oriotarren patroia Markel Eizagirre da. Gizonezko bakarra, araudiak horretarako baimena ematen du eta. Bai, kilotan sartu ezkio nahikoa, ez, 50 kilotik gore izan ezkio nahikoa da, ez. Izan batelak ontzi txikia direla, hori 7 metro besterik ez dutela, eta 70 kilotik gorakoa behar dutela izan, ez. Arazoak ditu Markel Eizagirrek, orain prest, guretako elpailea ere beraiekin izketan da, lehorrean nahiko txukun daudela, berriro diogu, San Pedro Tarra, Getaria, Ilunbe eta Orio. Iaz, juvenil mailako emakumeak eta senior mailakoak batera joan ziren, aurten mailak bereizi egin dituzte. Eta hasi da, bigarren finala, lehenengo kaletik San Pedro Tarra, bigarren kaletik Getaria, hirugarren kaletik Ilunbe, eta laugarren kaletik Orio. Juvenil nesketan, Gipuzkoako txapelketa Oriok irabazi zuen joan zen astean. Bigarren Ilunbe izan zen, hirugarren Getaria, laugarren San Pedro. Beraz, Gipuzkoako txapelketako lehenengo laurak, Euskadiko txapelketan txanda nagusian dira. Euskadiko txapelketaren lehian. Eta hauek lau luze egin beharko dituzte, 2000 metro, luze bakotxa 500 metro direnez, eta esan hemen diferentziak handiak ez direla ateratzen, ez? Zuga ipatu zuen Gipuzkoako txapelketa hortan, Oriok 2 segundo atera zizkan, txerperi, eta ritmo azkarragoa, ohituta gaude traineru denboraldiari begira, eta hemen hori, ez, 38tik gorako erritmoan ibiltzen dira, ez? Irtera Arturio San Pedro Tarrari eta 42 paladetan, ez? Batel horia nabarmentzen ari da, kolore hori dakusaguan estropada eremuaren beste aldean, aurre hartuta Oriotarrak Gipuzkoako txapelketan bezalaxe, eutsi nahirik, hirugarren kaletik Ilunbe, beraz kanpoko bi kaleak oraingo itxuraz nagusi, baina Getaria ere ez da urruti, eta San Pedro ere ez da aparte izango lehenengo kalea, baina Orio bado aurrera. Bai, ikusten dena da hori, nabarmentzen nahi dela, laugarren kale horretatik horiak aurrera dijoaztara polipoliki besteak lehia eskusiago daukate, baina Gipuzkoako txapelketan gertatu dena errepikatu nahi dute hemen, ez? Ikusten dira irudietan, hori, ez, ontzi bat pasia aurretik dijoaztela Orioko taldea, ez? Hor dira Oriotarrak, iaz zalea da, baina Oriok ez zuen Euskadiko txapelik irabazi, seniorretan ezpada infantiletan, juveniletan, beti izan dute puntako traineruren bat, baina iaz makurtu beharrean izan ziren, eta ea gaur aurrenekoa lortzen duten, bigarren estropadan. Lehenengo tokian, Orio, 2 minutu eta 31 segundo. Bigarren Ilunbe 3 segundora, Getaria hirugarren 4 segundora, eta San Pedro laugarren 8 segundora. Getariako patroiari behar bada joan egintzai apurren bat batela, ez da geto zate duen zabaltxamar hartu Leire Lestaiok, eta agian Ilunbe alde handiagoarekin atera da, hemen ikusiko dugu. Txitxi Oriotarrak eta hor hobeto irtengo zen agian Ilunbe, baina ondo Getariarrak ere, eta itxitxia San Pedro Tarrek, Orio aurrena, Oriok emakumezkoetan juvenil mailako Euskadiko txapelketa irabazi nahi du, eta aldea nahikoa da, lehenengo luze izateko, ia 4 segundo, Getaria 4 terdira, eskaz, eta atzerago laugarren tokian, lehenengo kaletik, San Pedro Tarra.
Eta luzeak hemen nahiko motzak direnez, 5 metron oso zaila izaten da diferentzia ateratzea. Hemen aurre hartzetunak, beti aurretik joteak ematen duen sasoi puntu horrek eustea lortzen du. Orduan 5 metro eta ziabogar referentzi gizari izaten da, eta barrukuak ere bestearekiko diferentzia ziurtatzeko modua izaten da. Eta uste dute hori jokoak nahiko txukun direla lanean. Baserri poza hartzen dugu estropada eremu hau berreskuratu nahian da biltzalako. Batez ere aulki mugikorrerako Euskal Herriak behar du horrelako bat, urteetan hemen lanean ondo aritu dira, baina erabakiak alakoak izaten dira askotan agintarien aldetik, eta bertan bera itxi zuten, eta orain berriz ere lanean ari dira, eta ikusi besterik ez dago, hemen gaur dagoen giroa, aparta. Aparta, eta lastima horrek ematen du, egina don gauz bat, urtean ondoren berriro hori berreskuratzen lanak egin behar direla, eta askotan indarrako latxutzen ditugu, indakoa dezein eta berriz egiteko hortan, Baina hau bultzada handia da, txapelketa honekin esan daiteke beste aro baten hasiera izan daitekela, Lan erditan da Orio, 5 minutu eta segundo bat eskas, bigarren tokian Getaria orain, maniobra itxiseagoa Getariak, bigarren kaletik Getariako Arraun elkartea, hirugarren kaletik Ilunbe, leku bat galdu du Ilunbek, hirugarren da orain, eta atzean geratzen ari da San Pedro 14 segundora. Gipuzkoako txapelketan ez bezala, Baserri, aldeak lan erditan handiak dira, esan dizugu, 5 segundo baino ez zizkiola atera lehengo astean. Oriok Ilunberi, Getaria oso atzean geratu zen 21 batera, baina gaur hortik gora lehenengo bi luzeak eginda. Eta ikusten da bigarren luze honetan, bigarren kaletikan Getariak errekuperatu egin dula, Ilunberekin horre lehenengo ziabogan segundo bat zeukan, eta orain alderantziz Getaria aurretik, eta hori joko neskak beti burua mantentzen, Eta hasieratik lehenengo hasierako txampatik atzean geratu dira San Pedrokoak, eta apurka, paladaz palada, aldea galtzen ari dira. Hirugarren luzea osatzen, 2000 metro dituzte eta hauek, eta gaurko bigarren bandera ere Gipuzkoara joango da. 7 izango dira denera, lehenengo biak Gipuzkoara. Tolosaldeak irabazi du infantil kadete mailako emakumezkoetan, eta juvenil mailakoa beti ere emakumezkoetan Oriok irabazi nahi du, eta dena alde du oraingoz. Hasieratik aurre hartu baitu, hasieratik mendean hartu ditu 3 aurkariak, eta aldea areagotzen baino ez dira egiten ari. Bigarren tokirako lehia estua izaten ari da Getaria eta Ilunberen artean. Orain Getaria aurretik, gero Ilunbe ala dabiltza, horreneko ziabogan Ilunbe apur bat, bigarrenean Getaria, orain badirudi hirugarren luzean berriz ere haizearen kontra Ilunbe aurre hartzen ari zaiola Getariari, baina erreferentzia jatorragoa izango dugu, nola ez, maniobra egiterako garaian kanpoko balizetan. Lehenengo tokirako lehian ez dago zalantzarik, alde handia Oriok. Ontzi askoren aldea dago hor, Orio eta Ilunbe eta Getariaren artean. Kaletan bananduta daude, baina esan behar da hemen kaletan diferentzia handirik ez dagola, Haizea zuzen jotzen du, eta luze hau haizean aurka dira lau taldeak lanean, Hor dira oriotarrak, 7 minutu eta 51 segundo, Getari eta Ilunbe. Getari aurretik da. Getariarrak bigarren 11 segundora, Ilunbere ez da urruti, Trintxerpekoak ere 11 segundora, eta San Pedro ez da ageri oraindik. Hor dira San Pedro tarrak. Minutu erdiko atzerapena izango dute, maniobra itxi orain ere. Aizpea Adrianek 28 segundo pasatxora. Lanik zailenak egina ditu Oriok, azken luzeari ekin diote lau ontziek, eta maila honetako lehenengo bandera Orio Arraun elkartera joango da. Poliki gehitzen jondira, Orioko neskak lehenengo luze hortan
atera dute diferentzia hori, bigarrenari Ilunberi 3 segundo, Getariari 4, eta horre polipoliki gehitzen jondira azken ziabogonetan 11 segundo atera arte, ez? Leia horrek ajoire igotzeko 3 dira eta bigarren leku horretako hor daude Getari Ilunbe Getaria, ez? Badirudi haizean aurka Ilunbe hobetago ibiltzen dela eta haizean alde bigarren luze horretan Getaria jabetu eginda, ez? Eta orain azken luze hau haizean alde dutenez eta pare-parean zeuden azken ziabogan, nork gauzatzen duen azken luzea hobeki, ez? Azken 500 metroetan orain dezentez gutxiago dituzte. Markel Eizagirre aldamenera begiratu, baina aldamenera baino gehiago atzera begiratu behar du aurkariak non datozen jakiteko, eta bigarren tokirako leia polita benetan Ilunbe eta Getariaren artean. Ez dute amore ematen trintxerpekoek, ez da Getariarrek ere. Hortxe aipatu bi batelak, urdinez trintxerpekoak, batel zuriaren barruan dira Getariarrak eta bi patroiak, Aitziber Alfonso Ilunbeko patroia eta Leire Lestaio Getariarrena, barruan duten guztia eskatzen. Orio izango da Euskadiko txapeldun juvenil mailan emakumezkoetan. Azken 3 paladak Orio aurreneko tokian, bigarren azkenean Ilunbe izango da. Azken luzean gaina hartu dio trintxerpeko ontzia Getariari. 8 segundora Ilunbe bigarren, 11 segundora Getaria hirugarren, eta San Pedro izango da 4. Honek esan nahi du Gipuzkoako txapelketako sailkapen berbera dugula, aldeak handiagoak hori bai. Orio Gipuzkoako eta Euskadiko txapeldun, Ilunbe Gipuzkoako eta Euskadiko azpitxapeldun, Getaria Gipuzkoako eta Euskadiko hirugarren, eta San Pedro 4. Nola Gipuzkoako txapelketan, ala Euskadikoan. Berehala ikusiko dugu sailkapena, denborak ikus ditzagun, azter ditzagun egoki, aurretik errepikatuta Oriotarren azken txampa eta pozarren Oriotarrak maila honetako lehenengo bandera etxera, euren klubera eramango dutelako. Ondo trintxerpekoak ere aurreko luzeetan behar bada kanpora hobeto aritu dira barrura baino trintxerpekoak, baina ez, azken honetan indar gehiago erakutsi dute eta sailkapena hor duzue. Orio txapeldun 10 minutu eta 18 segundo, Ilunbe bigarren ia 9 segundora, Getaria hirugarren 11 segundo eta erdi pasatxora, eta San Pedro Tarran 4. 36 segundora. Senior emakumezkoak lanean oraintxe hasi da, estropada. Hemen Gipuzkoako 3 ontzi ditugu eta Bizkaitik bakarra. Lehenengo kaletik Ibaika, bigarren kalean Zumaia Arraun elkartea, hirugarren kalean Lutxana, eta 4. kalean, 4. kaletik arituko da Pasai Donibane, San Juango ontzia. Atzo sailkatze estropadan Ibaikak egin zuen denborarik onena, 2 segundo eta erdiko aldea aterazion San Juango ontziari. Lutxana izan zen 3. Zumaia 4. iaz. Zumaiak irabazi zuen Euskadiko txapelketa, baina senior eta juvenil mailakoak batera joan ziren. Eta aurten, baserri, orain arteko estropadek balio bezate honako hau esateko, Gipuzkoan San Juan nagusi izan dela, eta bere aldeko joera izango duela. Gipuzkoako txapelketan ere antzeko gertatu zen, Ibaika eskalkatze estropadan denbora hobea egin zuen, gero Gipuzkoako txapelketa San Juanek irabazi zuen, eta ea gaur gauzak zertan diren, baina bateletan mentza San Juandarrek ontzi txukuna, ontzi dotorea antolatu dute. Pixka ligan zehar markatzen du, ez, taldea non dagoen, gero ikusi behar da, txapelketak hori dute, ez,
ehun jakin batian egin behar dela lan jakin hori eta ondo egin behar dela, ez? Egun horretan zer gauzegatik akatza o zerbait egiten baduzu, juten da pikotara dena, ez? Liga batez bestekoa da, eta ikusi da Pasai Donibaneko neskak oso demoraldi politekin dutela, ez? Eta atzoko kanparaketan Ibaikak aurre hartu ziren, eta hori gerta daiteke, naiz eta ligan zehar talde gogorragoa izan, egun jakin horietan erantzuten jakinik izan behar da. Eta San Juandarrek ez dute ezustekorik nahi, gogor abiatu dira, hauek ere 2000 metro osatu behar dituzte, beraz, 3 ziaboga eta 4 luze, eta lehenengo txampatik gogotsu, indartsu San Juandarrak aurre hartuta dira. Lehenengo kaletik Ibaika atzean geratu da, atzean geratu da San Juanekiko apurren bat behar bada bai, baina atzean 3. kalekoa Lutxana geratu da, Gipuzkoaren arteko lehia estua, oso estua gainera. Ibaika, Zumaia eta San Juan alde handirik gabe, errepikaldiak zer dioskun. Hemen lehenengo kaletik Ibaikakoa, bigarrenetik Zumaiarrak, eta lehentxeago atera dira San Juandarrak, nabarmen 4. tokian Lutxanakoak. Baina aldeak txikiak dira. San Juandarra dituzu horiek. Inder Paredes patroi dutela. Zumaiari 3 segundo eskaz, Ibaikari 3 pasatxo, 5 segundo eta erdiraia, 4. tokian Lutxana. Aurrenekoz irabazi nahi du San Juanek Euskadiko txapelketa bateletan. Zumaiak iaz irabazi zuen, lehen esan bezala. Bigarren luzea osatzen ari dira. Estropada erabaki eta utzi nahi du San Juanek, baina Ibaika ez da urruti. Tostaz tosta lehenengo 2 kaleetako 2 ontziak, Ibaika eta Zumaia. Urren bat aurre hartuta 4. kaletik San Juandarrak. Bai, 28 palada pasatxoan, hor da, ontzi honetan erritmua 28 inguruan ibiltzen da, gero betikoa irterako txampan eta asko gehiago igotzen da, baina hau ontzi txikila denez, askarri bili berda, Lutxana ere hasi eginda, ez du atzean geratu nahi Bizkaiko ordezkari bakarrak. Emakumezkoetan hau dugu 3. finala, 12 ontzi beraz denera 3 final hauetan, 12tik 11, Gipuzkoarrak izan dira, Bizkaitar bakarra hause, lehenengo tokian San Juan. Badu aldea, Ibaika 2. Ea maniobrak zertan diren, ondo Zumaiarrak ere. Eta lehenengo kaletik Ibaika ziaboga hobexio eman, bizi atera da gainera. Eta lehenago atera da, 4. Pasai Donibane baino. Lutxana geratu da orain zertxo kosta egin zaio. Haizea aurka daukate guain, haizeak bultze egiten du barruruntze eta horre arrisku hori dago, ziabogan ontzia zabaltzeko hortan, eta hori gertatu zaiote horre 3. kaletikan Lutxana da. Eta lehenengo kaletik Errenteriako neskak ikusten da, ziaboga askoz hobea eman dutela 4. Pasai Donibaneko baino, eta zertxo bat aurreago atera dira. Estropada dugu jaun Andreok, San Juan aurreti zen, baina hortxe ziabogan askoz bizkorrago irten dira Errenteriarrak, auzokoak, eta Zumaia ere ondo. 3 ontzi. Leia bizi-bizian, banderaren bila, itxuraz Lutxana nabarmen xamar atzean geratu baita. Lehen 3 segundoko aldea zuen, San Juanek Ibaikarekiko orain segundorik ere ez, Zumaia ere segundo eta erdi eskasera, denbora gehiago galtzen ari da, Lutxana. 3. luzea egiten ari dira. Luze erabakigarria izaten omen dena askotan. Bai, 3. batetik nekea eta bestetik kasu honetan gaurkoan bezala haizea aurka, Eta nik uste dute aurka ere bai Pasai Donibane 4. kaletikan aurretik joan eta maniobra horretan, ziaboga horretan
besteak lehenengo kaletik Errenteriako neskak, Ibaikakoak, nola zertxo bate aurre hartu dioten hori izan daiteke buru jatea, ez? Laugarren kaletik irabazi du juvenil mailan Oriok, Euskadiko txapelketa laugarren kaletik ari da San Juan. Berriz ere aldea handitzen ari dela dirudi. Hirugarren luzea izaten da askotan erabakigarria, baina ikusitakoak ikusita, estropada hau laugarrenean erabakiko da. Garrantzitsu izaten da beti ere maniobra. Lehen ikusi dugu bigarrenean Ibaika trebeago aritu dela San Juan baino, eta berriz ere estu hartu du San Juango ontzia Errenteriakoak. Ziebogori ez oso ona emateak agian errebultzibo bezala pixka bat gerta daiteke, ez? Hau gaizki egin dugu, gehiago gea eta bi aukera daude, ez? Edo burua bera utzi, edo borrokaratzeko lehiarako oraindik gogo gehiago hartu. San Juan eta Ibaika, San Juan lehenengo tokian, segundo eskasera, Ibaika bigarren eta Zumaia atzean geratu da. Azken luzean sartuta dena erabakitzeko dago, emozioa, aurreko estropadetan ez bezala, senior emakumezkoen mailan. San Juan darrak beti ere aurrean, baina aldea ez da handia, azken luzean nola moldatzen diren. Dena eskatzen ari da, Inder Paredes, San Juan darren patroia, Ibaikakoena Naroa Galdos da, Zumaiarrena Nagore Osoro, eta Lutxanakoena Aiala Uribelarrea. Hirugarren eta azken maniobra berriz ikusita, orain San Juan darrak hobeto moldatu dira aurrekoa baino. Lehenengo kaletik ikusten dugu horre Ibaikako neskak zertxo bat zabaldu direla, ez? Eta oraingoan laugarren kaletik Pasaido Ibanekoko neskak lentxiago atera die, segundo bat eskaz, eta hori agian nahiko izan daiteke, ez? Bigarrenian atzetik atera eta aurre hartzea lortu bali maute luze batean, hori denbora guzian, hori patroiak hori pixkate hori izendatuko du, eta gai gerala eta gauza gerala ez galatzean geratu, eta azken luze hau lau taldeak ere bai, baina dituzten guziak ematen txapela bakotxa bere herrira ematekotan. Joan zen astean, San Pedron Gipuzkoako txapelketan, Nagore Osorori eman zioten maniobra onenaren saria, gaur ere oso ziaboga txukunak egin ditu. Zumaiarren patroiak, bandera jokoan, Euskadiko txapelketa dago jokoan, senior emakumezkoak. Hauek gero traineruan ikusiko ditugu, traineru denboraldi hasten denean, San Juan eta Ibaika, Ibaika eta San Juan. Zumaia zertxo eta atzerago geratu baita, ez da urruti Zumaia, baina hirugarren tokiarekin konformatu beharko du azken txampa. Hor dira, Errenteriakoak, Ibaikakoak. San Juan zertxo baita aurreti da, eta San Juan darrek irabaziko dute alde txikiarekin. Baina erne ibili Ibaika gainean baita, azken hiru lau paladak, San Juan txapeldun, bai, segundorik ere ez, Euskadiko txapeldun San Juan, besoak gora San Juango arrolariek, Ibaika bigarren, Zumaia hirugarren, eta Lutxana laugarren tokian oraintxe Bizkaitarrak helmugan. Gogotik lan egin behar izan dute, oso estropada polita ikusi dugu Baserri. Bai, oso lehiatua, ikusi referentzi jatorrak ziaboga ziren eta denak segundo baten barruan ibili dira ziaboga guziak, eta amaierare hori izan da, ikusi Pasaido Iban aurreti sartu dela laugarren kaletik, baina Ibaikak ez dut alarri hartu dio estropada, eta horre lehenengo kaletikan Errenteriako neskak izugarrizko estropada egin dute. Bikain Ibaikakoak, oso estropada ona, atxekabetuta bukaeran, San Juan darrek aurre hartu dietela ikusi dutenean. Sailkapena ikusiko dugu, azkar-azkar. Euskadiko txapeldun beraz, San Juan, 9 minutu eta 57 segundo eskasera, 84 eunenera Ibaika bigarren, ia 8 segundora Zumaia hirugarren, 14 segundora Lutxana laugarren. Gaurko laugarren finala, une batetik bestera hasiko da, bandera gora, hasi da, infantil mailako finala da, lehenengo kaletik Ibaika, bigarren kaletik Orio, hirugarren kaletik Deusto eta laugarren kaletik Tolosaldea. Hemen ere
Gipuzkoako 3 ontzi Bizkaiak ordezkari bakarra du iazko txapelduna maila honetan Deustu. Eta Bizkaiko aurtengo txapelketako irabazle ere bai. Eta Gipuzkoako txapelketa Oriok eraman zuen Ibaikari segundo erdia aterata. Maila hauetan, nik ontzi txiki honetan, diferentzia hundiak ateratzen oso zaila dira, ez? Luze bakotxa 5 metroko dira eta horre eusteko alegin horretan ez da distantzia hundia diferentzia asko ateratzeko eta oso diferentzia gutxi, tarte gutxian sartzen dira ontziak, ez? Atzoko sailkatze estropadan, Deustu egin zuen denborarik onena, Orio ia 6 segundora bigarren utzi zuen, Tolosa 3. eta Ibaika 4. Aurreko estropadan esan dugu, atzo Ibaikak irabazi zuela, gaur San Juanek aurre hartu dio, baina erne ibili behar izan du, lan handi egin behar izan dute, azken unera arte, bandera irabazteko, eta balirudike, atzoko referentziak hartuta, estropada honek Deusturen aldeko joera lukela, baina hori aurki jakingo dugu. 1000 metro egin behar dituzte, Iluze eta Ziaboga bakarra. Infantil mailako mutilak baititugu hemen lanean. Eta atera azkar egin dira, hartu diot leheneko kaletikan Ibaikari eta horre 50-51 paladetan, ez? Joseba Prieto da Ibaikakoen patroia, Mikel Urangari da Oriorekin, Deustukoen patroia Gotzon Orue da eta Tolosaldekoa Iker Marin, iazkoa berretsi nahi du Deustok, eta 3. kaletik aurre hartuta dira. Tolosaldea dirudi, ez? Tolosaldea, bai, 2 minutu eta 20 segundo, Deusto 5 segundora, beraz Deusto atzean geratu da, Tolosaldearen irtera ikaragarria izan baita 4. kaletik, eta ez usteko emaitza oraingoz 4. kaleko ontziak ederki ari dira moldatzen. Atzo 3. egin bazuten kanporak eta estropada horretan, ikusten da gaur atzokoa hobetzeko asmo horretan lehenengo luze hau oso nahi egin dute 4. kaletik Tolosaldeako mutilak, ez? Argi gainera Tolosaldea lehenengo tokian, 2. Oriotarrak eta Deustukoak eta atzerago lehenengo kaletik Ibaikakoak. Bi segundora Orio, Deusto 5, Ibaika ia 8 segundora. Ez ustekoa ematekotan da Tolosaldea. Gipuzkoako txapelketan 4. sailkatu zen, 12 segundora, alde handi samarra atera zion gainera Oriok, baina gauzak asko aldatu dira aste betean. Estropada eremu honetan egoki dabiltza. Tolosarrak Orio ere badator, eta Deusto ez da ageri, iazko txapeldun ez da ageri. Referentzia atzoko estropada izan ziteke gaurkorako, ez? Eremu berdinean egin dutelakoz, baina ikusten da egun batetik bestea gauza nola aldatzen diran, ez? Denak hobetzearen lan egiten dute, eta ikusten da 4. kale horretatik Tolosaldea. Ez. Lehenengo luzea oso egin du, baina... Ageri da Deusto ere, haze azken txampa, haze azken luzea, 2. luzea eta azkena. Deusto lehenengo tokian, Oriorekin batera, atzean geratu da Tolosaldea. Nekeak erasan die Tolosaldeakoei irtera ikaragarria bai, baina indarrak behar bada ez dituzte dosifikatu eta iazkoa berretxiko du Deustu. Eta Orio 2. izango da Tolosalde 3. Euskadiko txapeldun iaz bezala bizkaitarrak, lehenengo txapela Bizkaira. Pozarren, Deustoko arrauntaldeko mutil gazteak, Orio 2. estropada bikaina ikusi dugu, gora bera handikoa. Ez genuen alakorik espero, lehenengo Ziabogako denborak ikusita, baina era bat irauli dute sailkapena Deustuarrek, 5 segundo atzeti ziren, 5 horiek eta gehiago aterata azkenean, Euskadiko txapeldun bizkaitarrak. Azken txampa berriz ere, Oriok ere aurre hartu dio azken unean. Tolosaldeari 3. tokiarekin konformatu behar izan dute, Tolosaldeako
mutiko